Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko zuen ekarpenagatik eta, jardunaldia oso interesgarria izan da, gure ustez, eta ez dakit zer egingo dugun orain, nau ziur, baina, buenos días a... Egun on denoi, eta lehenik eta behin eskerrak eman zuen ekarpenengatik, eta gizarte zerbitzuen Euskal Behategitik dinamika bat sortu nahi dugu. Elkarrekin denok batera politika publikoak sor ditzagun, hori zain pixka bat xedea. Eta xede horrekin diseinatu dugu espazio hau behatokiko jendearekin. Eta, zorionak, gauz asko jaso ditugu nik, orain ariketa batekin beharko nuke, zerrenatik tatxatzeko nik ekarri dudana, nuke ezertxo ere esango. Gainera, gauza gehiago eramaten ditut hemendik, ea nola egingo dugun, gainera atera nahi ditugu ondorio batzuk. Erabilgarriak izango zaizkigunak eraikitzen jarraitzeko euskal estrategia. Eta hau izan dadin topagune bat bidean, gero merenek ere horri buruz hitz egingo du. Beraz, sintesi pixkat egitearren, guretzat oso garrantzitsua da espazio politiken erekutzarekin bat egin ondoren, gero ere Europar Batasunarekin lotzea. Guk aipamen egin behar dugu espazio hori, eta kontraste egin behar dugu espazio horrekin, eta hortik ere ikasi nahi dugu, eta ekarpen egin behar diogu, balioan jarri egiten duguna eta posizionatu. Zentzu horretan, konektatu Research Center arekin, eta haiekin kontaktuan egon, Elizabezen parte hartzeri dagokionez, eta sailburuaren parte hartzeri dagokionez, bazuden elementuak lotuta. Ematen du estrategiak, sortu egin behar duela sarea, eta jadanik lerrokatu egin behar dugula jadanik dagoenarekin, eta helburu partekatu batzuk ezarri. Eta gero, aurrera egin, ekosistema ontolatu batera. Erantzun bat emateko bakardaderen aurrean, bakardadeak pluralean. Adin berrik esan du, hitz egin du gobernantzaz, insistitu du, elkarrizketa beharrezkoa dela, erakunde publikoetatik, sailburuak ere, parte hartzeak guztiek azpimarratu dute lankidetza publiko sozialak behar dugula, publiko-pribatua barkatu. Eta gero, estrategiak izan behar du integrala. Eta hori lan egin behar da bizitza osoan sailburuak esan du, eta baita Elizabezek. Denok esan duzue, bizi esperientzia da, denok eragiten gaitu bizitza osoan zehar, eta gai izan behar dugu bakardadari aurre egiteko, eta gure burua prestatu. Eta ikuspegiak horri izan behar du, baina errealitate ikusirik foko berezia jarri behar dugu adinekoengan. Gero hitz egingo dut pixka bat profilei buruz. Eta profilen ikuspegitik sailburuak, bereziki sailburuak, departamentuak edo sailak duen orientazioagatik eta bete beharrengatik insistitu egin du genero perspektiba egon behar dula intersekzionala eta adibide batzuk jarri dizkigu. Hori izango da elementu bat estrategian seguru. Baina gero beste gauza batzuk ere aipatu dira profiletan. Beste elementu oso argia da eragin egin behar dela bakardadean, nahi ez den bakardadean, ikuspegi subjetibotik sentimendu gisa. Faktores objetivos. Baina faktore objektiboak ere kontuan hartuta eta egiturazkoa den horretara iristeko. Ez dakigun noiz iritsiko den bide horren amaiera, baina argi eta garbi Elizabezek adierazi du eta esan du ez da, bere lan horretan, bere izen dute bakardadea eta gizarte isolamendua, ez da? Eta biek ere badituzte egiturazkoak diren faktoreak hitz egin du pertsonalen horretaz, komunitaria den horretaz, soziala den horretaz, ez dakit horre erakunden artekoanak eta hitz egin ezaken baudere alderdi kognitiboak, aipatu ditugu Bartzelonako lanak, zer lan egiten dituzuen, ez da?
hainbat adibide, belaunaldien arteko bizikidetza unitateerako, Gipuzkoako eta Bizkaiko Foru Aldundien proiektak, horre guztiak badira estrategia kontuan hartu beharreko alderdiak, ez da? Alderdi pertsonalean, familiarrean, komunitarioan, sozialean, sartzea hori guztia, ez da? Hau da, izaera egiturazkoa izan dezala. Eta beste gakoetako bat bada detekzio goiziar hori, ez da? Eta hor, hainbat elementu aipatu dituzue, eta agian horitakoren bat gero azpimarratu ahal izango dugu, baina azkeneko hitzartzarekin lotuta zera esango nuke, eta hori egiten dugula haurtzaroko poliketetan, eta da ikuspegi preventibo bat izatea, eta lotzea ere adineko autonomoekin egiten ari garen ekimenekin, ez da konektatu ahal izan daitezen, beste zerbitzu normalizatu horietara, ez da normalizatuta egotea adinekoentzat. Prebentzioa, babesa eta pixka bat azkeneko hitzaldi horretan aipatuena helduz, ez da txertatuta egotea ere honetan, politika guztietan. Ikerketa, garapena, ezagutzaren sorrera, esku hartzei dagokienez eta politikei dagokienez oso garatuta dago, Europa mailan argi dago hemen gabezia bat dugula, beraz hori pixkanaka, gainditzen joan barko gara, inpaktoren ebaluazioa, bakardadearen kostua, ez da, hori ere garrantzitsua, hori kontuan hartzea, baita ere kontuan hartzea zer inpaktu duen ere, ez da, sedentarismoan hor munduko osasun erakundeak ere bere kezka agertu du. Eta horrekin lotuta ere, IGIGerekin lotuta eta datuen kudeaketari lotuta, hemen adierazi nahi dugu zuekin Eustaten iturri hori dugula, batetik baditu estatistika demografikoak, eta Esta cuestión. Luego tenemos la encuesta de... Helburuak aipatu du, egin den inkesta, badaukagu ere, 55 urtetik gorakoen bizi kalitateen eta bizi baldintzen inkesta. Hirugarrenean ari gara dagoeneko, hirugarren edizioan eta datu oso baliagarriak ematen dizkigu. Garrantzitsua ere, Europan egiten ari den guztia kontuan hartzea, ez da? Iaia amaituta dago, parlamentuak CSI-ari egindako enkargu hori, eta ekainaren 6ko konferentzia horretan aurkeztuko dute. Nahi baduzue, bidaliko dizuegu esteka, jarriko dugu, bai konferentziarena, bai CCI-arena, nahi baduzu izena eman, esteka jarriko ditugu, bidalketa bat egin dezakegu, nahi baduzue, izena eman duzuen hori goiz eta arratsaldeko konferentzia bat izango da, online parte hartu dezakezu eta benetan potentea izango da. Eta horremango dira, espero dugu jarraibide batzuk guretzat ere baliagarriak izango direnak. Beraz gomendatzen dizuegu. Eta ikerketari dagokionez, garrantzitsua ere, adinberriko behatokian, egiten dugun lana, informazio truke hori, baita ere, zartzari eta zehazki bakardari ere heltzea, ez? Eta esperientziak partekatu ahal izatea, eta mesedez mapan ez bazaudete, helarazi zuen esperientziak, eta saiatuko gara ariakekin eta araba punturekin, konexio hori egiten, esperientziak modu homologarri batean identifikatu izateko, azaldu diguten mapa horretan ere baliagarria izan dadin, eta hemen identifikatzen duguna Europako mapa horretara eraman izan dezagun, konektatu izan dezagun modu antolatu batean, egituratu batean. Un poquito más. Elementos para la estrategia que habéis... Azpimarratu dituzun elementu batzuk, estrategiari dagokionez, batetik horizonte hori, ez da, epe muga hori. 4 urte aipatu dira, eta Bartzelonan esan duzu, ez, 10 urteko erabaki hartu zenutela, ez. Garrantzitsua da beti epe luzeko begirada hori lotuta egotea biztanleriaren aldaketei
erreparatzen badiegu garrantzitsua ere hori ez gain noski, legealdiko plana garatu ahal izateko aukera beti hor dagoela, ezta? Interesgarri eroitu zaigu. Hori, gero bizitzaren bizitza osoko iraupen horri dagokionez, aipatu da, ez? Gero, adinen aurrera gineala, emakumeak izaten direla, batez ere bakarri bizi direnak, hor badaukagu, berriro ere ikuspegi zeharkako eta intersekzionala izangoen ikuspegi horren beharra. Eta gazteen gana heltzea ere, askotan iristen gara bullying, tratu txarrak eta bakarra egoerak dituzten gazteen gana telefono bidez. Elementu horiek guztiek agian ez denekin dar berberarekin, baina merezi dute estrategian leku bat, ez da, pixkanaka sarditzakegu. Eta Isabelek aipatu du ere ekitatea, ez da, ekitatearen ikuspegia. Babesanerik ez duten pertsona horiek, naturalki babesik ez duten pertsona hori gana nola iritsi eta nola osatu hori komunitarioan horretatik, baina baita ere alderdi instituzionaletik. Ekosistemari dagokionez, etxeko babesarea badago, ez? Eta etxetiketik aipatu dute. Azken batean, ikusten duguna da, zaintzen zuten hori zaintzen sartzen direla sare horretan, ez? Eta hori gakoa da, eta erakusten digu, garrantzitsua dela zerkakotasunez lan egitea integratzeko komunitarioa den hori, familiarra den hori, erakundeena den horretan. Eta garrantzitsua ez da, tokiko zaintza ekosistemena. Eta harreman pertsonalak sortzeari dagokionez, Ainara aipatu du ere ez akonpainamendurako tresna eta askotan badirudi. Tresna baliagarriak izan daitezkela adibidez detekzio horretarako edo pertsonalki laguntzeko, baina beti kontuan izan behar dugu batek ez duela bestea zertan ordezkatu, hau da, oreka bat bilatu behar da, ez? Eta azken batean, hori, kontuan izan behar dugu zertaz ari garen, ez? Harremanez eta horroreka bat bilatu beharko dugu gauza batek bestea. Ez ordezkatzeko tokikoari dagokionez. Zer garrantzitsua den, ez? Ulertzea udalerri bakoitza mundu bat dela Andonik esan duen bezala, ez da? Eta zer garrantzitsua den, inguru bakoitzeko baliabideen arabera proposatzea esku hartzeak. Lurdesek esan du, Arabatik azpimarratu duzu ez da zer garrantzitsua den landa eremuarentzat berariazkoa den planteamendu bat izatea. Eta, amaitza aldera, gakoa dira irudi profesionalak, profesionalen prestakuntza, eta irudi horien artean asko aipatu duzue, auzozainak, euleak, konexio elementuak azken batean, ez? Hori gakoa da. Eta profesionalen prestakuntza laguntzeko, voluntariotzarako, eta baita ere, beste sistema batzuetakoak detekzio horretan lagundu dezaten, ez? Eta akonpainamendu horretan lagundu dezaten. Azkenik, gizartearen implikazioa beharrezkoa dena, eta beharrezkoa aldaketa garai hauetan bakardade egoerak saihesteko eta gizarte isolamendukoen kasuan ere gaitasuna garatu ahal izateko, hori aurre egiteko, eta garrantzitsua den arlo komunitariotik, familiarretik ere erantzutea, hirugarren sektoretik ere erantzutea, erakundeetatik erantzutea azken batean, kolaborazio publiko pribatu horretatik, ez da, publiko sozial horretatik ere zer garrantzitsua, sentitzea horre implikazio bat duzula, zure komunitatearekin ere, eta zer beharrezkoa den ere, diskurtso positiboa sortza bakardari buruz, ez da? Hori guztia esan duzu, eta ezaugarri teknikoei dagokienez,
Estrategiaren ezaugarri tekniko hori dagokienez, aipatzen da berrikuntzarekin, lotutako faktoreak egotea, garrantzitsua dela talde eragile bat egotea, ikuspegi zientifiko batekin ere heltzea, lankidetza publiko-publikoa eta lankidetza publiko-soziala egotea, zeharkakotasuna. Bartzelonako udaran aipatu duzu ez, zer zaila izaten den zeharkakotasun hori lortzea. Gure ideia da estrategia printzipioz ardatzi izatea departamentuko ekintza eremua, baina noski lotura ditu ere osasun arloarekin, osasunaren espazioan ere badago bere zeharkakotasun bat beharko du, horra aurrera pausak eman beharko dire, eta batez ere barrura begirako bideragarritasuna ere, bai, lehen Bartzelonako udaletik aipatu da, ez da, barne mailan zer proposatzen dugun, eta azkenik aipatu duzue, garrantzitsua dela, datuetan oinarritutako politikak eta eskuartzeak egitea, eta evidentzia sortzea. Andonizuk ere aipatu duzu, azken hori uste dut, aipatu duzu pilotuetatik egiturazko politiketara igarotzea. Horrek, oraindik bide luzea du aurretik, baina hor dago, ez? Hor dago, eta estrategiak oinarrien ikuspegitik eduki behar du, ez? Horizonte urrunagoko bat, beraz, hori. Saiatu naiz pixka bat, jasotzen esan duzen guztia, Alik eta ondoen egin dut. Eta dena kontuan hartuko dugu, bai, eta gauza bat. Grabatzen ari gara, bai, beraz, grabatzen ari gara gure asmoa delako grabazio gure eskure izatea eta ateraen guztia eskure dukiali izatea, bai, oinarrien dokumentu bat egin izateko eta kontrastatore izateko. Beraz, norbaitek horren aurren eragozpeni baldin badu, esan diezagula eta bestela ulertuko dugu, grabazioa erabili dezakegula erekitzen jarraitzeko. Bai? Eskerrik asko. Rafa ezagutzen duzueno, badakizue laburtzeko ahalegin handia egin duela, bai? Beraz, eskerrik asko. Ongi amaituko dugu. Lehenik eta behin aitortza orain arte egin den guztia, egindako bidea, diagnostikoan ados gaudela, eta inflexio puntu hori dagokienez ere ados gaudela, COVID-a egon zen, beste zenbait inflexio puntu izan ditugu, eta horri guztiei esker aurrera egiten dugu, argi dago ados gaudela, baina beharrezkoa da eragile guztiak, administrazio publikoak, hirugarren sektoreko entitateak, mundu akademikoa eta gizartea oro har lerrokatzea. Bartzelonatik esan digute zer garrantzitsua diren esfera guztiak, ez baduko elkarrekin egiten ezer gutxi lortuko dugu, eta ez dugu ongi egingo gainera. Kontuan hartu behar dugu eta lerrokatu behar gara ere Euskadin egiten ari diren ekintza horiekin eta Europan egiten ari direnekin. Rafak esan duen bezala aurrera pauso handiak eman nahi dira eta ezin diegu eta ez diegu ies egin behar. Eta baditu hainbat proiektu, hainbat ekintza, dagoeneko martxan ditugunak Eusko Jaurlaritzan eta beste erakunde publikoetan, foru aldundietan, udaletan, eta Eusko Jaurlaritzatik azpimarratzea Beatrizek esan duena, adibidez Euskadi Lagunkoia, non adinekoek lan egiten duten, borroka egiten duten, beraiekin lotutako ekintzen alde, oso ekintza garrantzitsua daude, beste bakardadarekin lotutakoak, eta udalak ere badaude, Euskadi Lagunkoian atxiki direnak, dagoeneko ahalegin handi bat egiten ari direnak, eta proiektu horietako asko ikusi ahal izan ditugu, Eusko Jaurlaritzaren babesa eta finantzaketa dute, eta baita ere Jaurlaritzak aurrera eramaten duen beste proiektuen artean hemen eskumenak oso argi daude, banatuta gobernua iristen den arte, eta betion programan ere baditugu bakardari berari azaltzen dioten programa batzu, garrantzitsua adinekoai arreta ematea, eta ikustea ea urrats horiek zerbait eragiten duten, ez badirudi baietz, bakardari eragiten diotela, eta alderdi garrantzitsua iruditzen zait. Horrez gain, garrantzitsua ere hau bezalako topaketa bat, ez da, behatokitik antolatzen duguna. Gizarte zerbitzuen legearen arabera gure egitekoa derako. Eta horrez gain ere beste ekintza hori guztia ditugu, ez da, hor ikusi dituzuenak. Eta bai, aipatu nahiko nukeela, pixka bat ulertzeko zer nolako garrantzia duen
guztiok egiten duguna, urrengo plan estrategikoa prestatzen ari garela, gizarte zerbitzuena, eta proiektu eragile horietako asko lotuta daudela bakardadearekin, etxetik, aria, agenda, nagusi agenda, proiektu horiek guztiak barruan daude, ezta? Ditugun estrategia soziosanitario hori guztia sartuta dago zerkakotasunaren alor horretan. Bakardadea zerkakoa delako. Sailburuak ere aipatu du Gipuzkoarekin elkarlanean ari garela, eta horren hasi gara ere Arabarekin elkarlanean, hor bakardadea oso garrantzitsua da. 3. sektorerako diru laguntza deialdia egin dugu, gizarte esku hartzeko proiektuetarako, ikusten ari gara ari direla proiektuak aurkezten, bakardadearekin lotuta. Baita ere, 3. sektorearen mugimendu hori oso handia, izaten ari dena, eta azken batean, gure asmoa dela estrategia partekatu bat lortzea, eta oinarri oso sendo batzuk izango ditugula, Rafak aipatu ditu eta laburra azaldu ditu, guztion artean oinarri hori finkatu nahi ditugu, 5 puntu horiekin sailburuak aipatu ditu, lankidetza, sareen sorrera, ikuspegi integrala, bakardadari heltzeko, profil guztiak kontuan hartzeko, gaixotasun bitxia dituzten senideen elkartetik ere esaten dute, bakardadea ez dela soilik adineko dagokien zerbait, gaixotasun bitxi horietako bat duen pertsona horrek esaten zuen, mendekotasuna duela eta bakardadea handia sentitzen duela. Bai berak eta bai senideek ere, bakarrik sentitzen direla, beraz ikuspegia integrala izan behar da. Badakigu adinekoen kasuan gehiago gertatzen dela, baina garrantzitsua baita ere detekzioko iztiarra, eta politikak martxan jartzean maila individualean, baita ere maila sozialean, eta noski ikerketarekin lotutako guztia, evidentzia bihurtzen diren ondorio horiekin, lotutako guztia, horre guztia balioko digu oinarrien dokumentu komun hori prestatzeko, eta gure nahia da, erakunde guztiek, elkarte guztiek, gizarteko kide guztiek begionez ikustea, guztiok eroso sentitu gaitezen, eta maitzeko eskerrak ematea, teknologiaren mundutik etorri zareten guztioi, gizarte zerbitzuen mundutik etorri zareten hoi, zuek esperagono etortzea, baita ere, beste arloetatik etorri zareten guztioi eskerrik askotan, hemen gaudenetako asko, elkar ikusten dugulako hainbat eta hainbat ekintzatan, baina posten gaitu ikustea beste arlo batzuetatik ere etorri zatela, teknologiaren arlotik, askotan zaintasunak genituen lako lotura hori sortzeko, eta espero dugu izango dela, egingo ditugun topaketa askoren lehenengoa, eta espero dugu estrategia emankorra izango dela. Eskerrik asko.